Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen Bizkaiko txapelketako finala jokatuko diz gaur. Lehenengo txandan neskak jokatuko dabe. Neskak bigarren kaletik Getxo handituko da. Hirugarrenetik Kaiku eta laugarren kaletik Ondarru. Gero, ondoren juvenilak, mutilak juveniletan parte hartuko dabe. Lehenengo kaletik Portugalete izango, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Ondarru, laugarrenetik Mundaka eta bosgarren kaletik Getxo. Eta gero, ja jokatuko da nagusizan txapelketik eta zierdena izango lehenengo kaletik, Ondarru bigarrenetik, Kaiku hirugarrenetik, Bermio laugarrenetik eta Izuntza bosgarren kaletik. Hogei segundu, ikusten duzuen modure, aurtengo Bizkaiko trainerian txapelketia hasieri mongako eta neskak dakauz jokun, bigarren kaletik Getxo, hirugarrenetik Kaiku eta laugarrenetik Ondarru dakauz jokun. Eta esan, gero honen atzetik juvenilak eta seniorrak izango zela. Guztira, 3 tanda izango gaur. Eta aipatzeko gauzi dela eta esango genduke, Kaiku eta Ondarru dizela gaur 3 mailetan parte hartuko da benak. 3 mailetan zailkatu dizenak gaurko finaletan. Eta duzen hori aipatzeko moduko gauza bat duela. Ez du bihotzi, ez gaztan berak ez urri, enian usten erraiten ziela, aitunen zemek ez urri. Zeko ibarra, ala zer ibar luzea, hiruretan nebaki zaitan, armari gabe bihotza. Txekoeti neskatuari ez diki, abileta so egin ezan, gizonik denezageri. Neskatuak berala, ikusi zien bezala, 30 abazabiltzala, horta batetik bestera. Jaunkuntiak berala, traidore batek bezala, bere terren aigu bortala, utzuliren izberala. Amaindazutatorra, mentura sekulakoa, bizidenak
Bueno, gaurko lehenengoko ziabogako denbora eta gauz, tenemos tiempos de esta primera ziaboga. Getxo, lau 0 zazpi, 4-0-7. Kaiku, lau amabi, 4-12. Ondarru, lau amasei, 4-16. Gaztia, enean naie maitia, itzazunik espalin bada, ene semia joan da. Arrebago isilik, ez otoi egin igarri, ire semia bizi bada, maulia ladun joani. Izan lasterra, jaun kontiaren bortala, aiei eta jauna nunduzie, ene seme galanta. Bigarren ziabogak ikusi dugu eta honetik denbora. Getxo, 8-15. 8-15. Kaiku, 8-36. 8-36. Eta Ondarru, 8-44. 8-44. Bueno, gogoratu, gaur dago bonogontizan, jokalinak eta eraizak eta gauzela Hame, salgai eta arraun elkarteko, Ondarruko arraun elkarteko, kamisetak eta sudaderak eta dakauzela. Eta animaten bazase, beste modu bat dala, Ondarruko arraun elkartiai laguntzeko. Eta lehen esan duen modure, lehenengo tanda honen ondoren, juvenilak izango uz. Eta gogoratu, juveniletan
lehenengo kaletik Portugalete izango gela, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Ondarru, laugarrenetik Mundaka eta bosgarren kaletik Getxo izango gela. Lilurarik ez dago itzultzerik, eguna atean dago haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Eguna atean dago haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Tronpatzerik ez, bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Konsolatzerik ez, denbora ez da luzea, ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. Ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. La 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 begiek ene maitia, badute biek dirdireztia, zeru kolore mirezgarriak, izarren pare soragarriak, gazte-gaztia zira oraino, egun guztia nago zurixo, zure begiek erotzen naute, eta guztiek nahi luzke. Azken ziagogako denbora dakaos, tenemos los tiempos de esta tercera y última ziagoga. Getxo, 12:50, 12:50. Kaiku, 13:25, 13:25. Eta Ondarru, 13:33. 13:33. Da beraz, ontxe laster ikusiko zea neskak euran azken paladak emoten. Eta txalo berezi bat eskatuko neuke Ondarruko neskantzat, gaur irabaziko espadade de. Ondarruko Arraun Elkarti proiektu barri baten naizan dabil neskakin, lehenengoko urratzak ez dizekulebe errezak izaten, baina usten doia meritu dakarrela, eta txalo berezi bat berezi gabe laguren neskak. Bai, eta aipatzen gure, ekin eta ekin, Bizkaiko ligili bentzat eurak irabazia dela, eta gaur denborak ikusitxe postuk nahiko argi badatoz be, aipatzen gure euran alegine eta Arraun Elkartin alegine. Beraz, zoizonak bain eskai, eta bai Arraun Elkarteko zuzendaritzia, proiektu barri hau bultzatu nahi egintzearen. Bueno, da hemen ikusten duz ja, azkaneko gopaladak emoten, Getxoko neska datoz nabarmen aurretik, eta txalo bero bat, Getxoko neskai. Haupa, neskak.
Eta ja, bizkarra zeratzu ikusten duz, bai Kaiku eta bai Ondarruko neskak, txalo bero bat danantzak. Merezi dabe honein eskoketa, haupa! Kaikuko neskak ikusten duzun helmuga aurreatzen, haupa neskak, txalo bero bat. Eta hor datoz gure neskape, haupa neskak. De Getxo y Kaiku a pesaje. Bizkaiko txapelketako temporada que Mongouz tenemos tiempos ya de la primera tanda de este campeonato de Vizcaya en la categoría de féminas. Getxo Amazazpi 0-3 Ogeitamabos 17-03-35. Kaiku Amazazpi berrogeita 6 Amar 17-46-10. Eta Ondarru Amazortzi 0-2 Larogeita Amairu 18-02-93.